Sestoko altzairu laintegiaren itziera dela eta e, behin eta berriz esan da prentzan, gertatu garen e, funtzeskoa arrazoia, txinatik bueno, martzan jarri zan dumpin estrategia sekula. Dumpin estrategia horren ondorioz, esaten zan, ba, e, salneurrien E, tarteak, ba, hemengo altzairu eta e, txinako altzairuaren artean euneko gehi euneko getamarrean kokatzen zen. Eta horren e, ondorio zein, ezin eskoazan e, gure enpresentzat e, leian aritzea e, txinako enpresekin. Bueno, hori dala eta, badak izunez, e, prozedura bat martzan jarri da Europar batzordean e, bueno, dumping estra, balizko, dumping estrategia aurreri aurre egiteko asmoarekin. Baina, asteak aurrera joan eh, eskero, eh, konturatu gara, arazoa ez egola bakarrik dumping, kokatuta. Dupinetik aparte, ikusi dugu, behin eta berriz, azibarra be aipatzen, e, energia politikan eta energia kosteen aldetik gure enpresek dituzten arazoak, batez be, energiaren erabileran intensiboak diren enpresa hauek. Eta, azken egunetan, e, be bai, aipatzen karbonoen aldetik enpresa hauek dituzten kosteak. Hau da, e, aldaketa klimatikoria aurre egiteko eh, asmoarekin Europan batez be, Europa no oro har horrelako enpresei eh, jarri zaizkien eh, kosteak, ba karbono isuriketak murrizteko asmoarekin. Hortik aparte, kontutan hartzen badugu jakin badakigula eh, kosteen, beste kosteen aldetik, bat ez be, pues, nahi baduzue, lan kosteen aldetik, Txina eta guri artean dauden tarteak, bueno, zer gertatzen da, ba, konturatzen gara, ba, siurazki, eureko hogei, hogei tamar horren barne, konzeptu oso desberdinak daude, eta ez dagoela bat ere harki, zen punturaino dumpin egonezkero, e, zen punturaino dumpin horren egina garrantzitsua den, ba, kopuru orokorro horren barne. Hau da, e, bestaletik ikusita, e, erobar bat zordean, irekitzen ari den prozedura, aurrera joan eskero, eta aurkitu eskero, e, benetan, dumpin estrategia badagola txinako enpresen aldetik, kontua da, noraino egatzen da, dumpin horren eragina, demagun, e, salne horrearen euneko bost, euneko amarrera altzen dela. Pues, ba, dumpin horreri, edo urunpine estrategia hori nolabait neutralizatzeko neurriak e, hartzen badira be, ba, gure enpresen egoera merkatuan jarraituko dauela gutxi gora bera e, asken notan izandan moduan izaten. Eta sakoneko arasoak ez direla bide horretatik konponduko.